Y que, sin embargo, parece que no lo han hecho nunca. Parece que nos hemos incorporado al mundo laboral ahora en los últimos años y hablamos de la incorporación al mundo laboral de las mujeres, ¿no? No, si antes ya había mujeres trabajando y estabais vosotras, y estaban las que estaban en el campo, en la agricultura, y había muchas mujeres trabajando también en las empresas, en las fábricas. Lo que pasa es que nos hemos olvidado de reconocer esa parte. Bueno, pues esto quizás es un pequeño homenaje que nos gustaría haceros a vosotras y a muchas como vosotras, porque creemos que hay que visibilizar ese trabajo. Primero, porque habéis estado, y habéis estado ahí. Y segundo, porque además, cuando hablamos de la mar, del trabajo de la mar, parece que solo pensamos en los barcos y en los hombres. Y nos olvidamos de las muchas mujeres que han estado en los puertos, las rederas, las nescatillas, las desestivadoras, muchas empacadoras, en muchas tareas de las mujeres que han estado alrededor de la mar y que muchas veces nos olvidamos de ellas, ¿no? Bueno, pues este es un homenaje a todas vosotras. Primero también quería daros las gracias porque habléis, porque no es fácil ponerse delante de una cámara y ponerse a hablar, y a veces es que resulta difícil soltarse uno y contar sus intimidades ante una cámara. Os vais a ver, estáis guapísimas, por cierto, ¿eh? Y os vais a ver ahí, ¿no? Reflejadas en un documental que esperemos que lo podamos a pasar muchas veces por ahí y lo vamos a pasear. Porque creo que es un homenaje no solamente a vosotras como protagonistas del documental, sino a todas las que os han precedido y a todas las que quizás os sigan, pero sobre todo un reconocimiento a una profesión donde están las mujeres trabajando. Yo creo que ese es el punto en el que nos gustaría que lo vierais y lo visibilizarais, ¿no? La labor de la Diputación ha sido acompañar a Iratxe en su proyecto, a Gaitún, ayudaros y daros el soporte que necesitamos para que esto sea. La Diputación de Vizcaya siempre, y desde que nosotros estamos en Diputación, siempre hemos querido acompañar al mundo del sector agro y el rural vasco, por supuesto, pero se nos olvidaba que ese sector está lleno de mujeres trabajando y mujeres que concilian la vida laboral con la vida familiar, y esa vida laboral que se invisibiliza porque parece que solamente hacen cosas de casa, ¿no? Hay encuestas, las encuestas son lo que son, pero sí nos dicen que en el mundo rural las mujeres hacen el doble de horas de trabajo de vida de vida, de conciliación de vida familiar frente a los hombres. Luego, por tanto, vosotras estáis trabajando, ahora nos falta que ellos entren en casa a hacer la parte que les corresponde y a conciliar, para que vosotras también podáis seguir trabajando, para que vuestras hijas o las hijas de otras puedan seguir trabajando y reivindiquemos ese trabajo tan precioso que realizáis, tan duro, pero tan reivindicativo de lo que supone también la esencia vasca, ¿no? Y a mí me parece que ese es el punto en el que creo que tenemos que encontrarnos. Reivindicaros, reivindicar el papel que habéis hecho, reivindicar esa historia que tenéis detrás, que es preciosa, y que os visibilicéis y me digáis si os gusta o no luego, si no la culpa a Iratxe, que es la que lo ha hecho ella. A la Iratxe. Todo pa Iratxe, todo pa Iratxe. Todo pa Iratxe, ya te toca a ti. A ver, desde Gaitún lo que queremos es arratsalde on danoi, y desde Gaitún lo que queremos es agradecer a la Diputación, al Departamento de Igualdad, su inmensa ayuda profesional y personal, porque ha sido una maravilla trabajar. A ti, Teresa, te hemos visto poco, pero tienes un equipo genial. Y eskerrik asko a vosotras. Gaitún lleva varios años trabajando para dar voz y visibilizar a las mujeres del mundo rural y litoral. Así nació el proyecto entre Gema, Miren y yo, y en el camino hemos ido conociendo a mujeres extraordinarias en las que veíamos la necesidad de ponerles un micro, coger confianza y que contaran su verdad y su vida, su pasión, porque al final transmiten eso. No es un trabajo, es una forma de vida y es lo que ellas en Vizcaya, es un gran tesoro lo que tenemos. Antes lo iba a decir, Vizcaya tiene una costa preciosa, tiene unos rincones maravillosos, pero tiene unos tesoros que en este documental, tienen nombre de mujer. Y este documental es por vosotras y para vosotras, que lo disfrutéis. Eskerrik asko, Teresa. A vosotras. ¿Listo? Itsasoak eta portuak niri bizia emon nau. Orduan ongo zine, ba, 120 bapore. Gehien ondien esan da, 75 edo 6 edo haur gehien, 137. Hemen egongo zine beran denporan hiru kuadrilla ero, ba, 20, 30 lagunekuk ero, ba, pilo bat. Ez datxe Ondarrun denpora baten ez zeuan etxeik sare konpontzaile bat ez zeuanik. Da, han Portu Zaharrin be, otro esan dizen, vaporak haulan bueltan. Bueltan. Da, en vez de molletik jun korri zen, sartu vapor baten, bai bestetara salta, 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 da beste alderdira arte. El 3 del marzo del año 47, saritan lela hiletxu bido ikasten, da gero 1943etik 1996 arte, para barik. Nik 18 urterako, ja esan nahi, sota patroiek, orkesti dirigiteko. El año 55, ah, dinotzu gizona jauik ez bai, zeu para bizu. Neu para nahi usandra, eta listo, segi bertatik. Hiru urteaz ja hemen talan neukan, ni herrixun ibiltzen etxan, kamarrotan eta danin eta arrantzan eta... Antzerretzen eban, da bagoitan etxen eban biharra. Bagoia zirian, ba salazoi etxen zan lekuak, harri, pike zirin latak eta elkarren gainean, eta aretxeri harria ganin ipini, aretxe latak eruan, ba astun bihartxua, baina bueno, egin gendu zan. Zen dabe fabriketara, baina hemen Bermeon salazonera askon diz Andranak, eh? Andra biharrien. Ama gabaz bajate zan da guk bakarrik gelditzen ginen etxin. Claro, lotan. Osea, atxe itxo zenuan. Pentsen genuen, lapik uraz, berotzen, azkanengo ordun, zoze jausten bazan, etxeko. Aiaten zan jaten genuen, dezanin aiaten baz genuen jaten. Da meixen di, ez neteli azukrek ez zegoanetik, azukre morau ero baltza ero izaten zana, frantzitxi pasate bena, maineruk hasi pixka botata. Antxo biai burukentzi, ba nik eukiko neban orduan, 10 urte, harri handi bat epintxezkun bian gainin, maide altzateko, etxeko burukendu. Ze orduan, ba, claro, compradori zile, biharreko andra zile, o bokadilu, ero kafesni, ero o tarte bat eukenin, baren gaingan ba, kafesnetxu bat, ero zeo zer hartzea. Da compradori paso ze pika, jan, ero arrainek hartzen dotzuen, prepara eudai, da, jaten hemen. Ai, komun bat. Da bera badakizu, sustateko, baina beti okupata. Txandi hartu, ber? Eta badakizu, eh? Jarri, Da, honetan egon bizinan. Txixi getxoko aztiripez. Txixen baino akaba baino lehena kanpoan, porque besti goan zaie. Komun bat. Elonin, sartun eta igual boa-boan, bokadilotxu bat jamoine ero, algendunin, baina bestelanik ez. Rederai, barran nioten zinai josten, txokolate eruten gintzen artzaldetan. Txurroik ez zegoanetik, pa, pan hobi tostaukin. Eruten genuen txokolati, barra punta, zaregiai. Meixendak, nire hori izanaz bizka koketi. Ena motza gonak eruten zin bizka motxak. Ena pantorria zuri zuri zurixak. Ai, Dios. Da barra punta arte joan bir, da horrek mutil guztiok ikusi bir, da horrek ixon guztiok pasanti. Da, izan itzan, antigua, antigua, antigua difunti gere laune eta konpaineri, biharreku, izan itzan, bakoitz egingo guen. Honek sobranti, kafik esaten dizena, kafien gero, arek, totuk. Da horretxeatxik, zehatxik ez dugu dana baltzitzen, hainkak. Bai, bai, da aretxek forra, hainkak, morena, morena jarri, da barra, txokolati, erutea. Baina bueltan, eus aparrari hasi, tintxaleku, bakizu, mutilak eta zari tintxaten. Eta eus aparrari hasi zari, dana, odola esango aletxake morun dana, pantorrilla guzti, dana, txisko isiz behan gainin zir, dana. Zuri, zuri, zuri jarri ginen segixan. Yo con el barco de casa me encargo de todo lo que hay que hacer en tierra. Los víveres del barco, del tema administrativo. Casi todo el año anda con palangre, a merluza o a congrio. El barco sale sobre las 2 de la mañana a la mar. Para la tarde entran, las 5, las 6, las 7, entran, entonces a mí me llaman, yo bajo, hago la descarga del barco y luego tengo que seleccionar todo ese pescado a la tarde por tamaños, hay que echarle el hielo, hay que prepararlo y guardarlo para el día siguiente hacer la venta. Y al día siguiente de madrugada bajamos y hacemos la venta, que ya sería pesar, etiquetar el pescado y pelear un poquito la venta. Aquí en este pueblo eso se llama nescatilla. Trabajo todo el año como nescatilla. Menos un mes que paran porque hay un paro biológico que no les dejan pescar. Yo en ese mes suelo estar trabajando en una fábrica de hielo. Yo suelo estar para el verdel y la anchoa. Soy la única mujer que trabaja. No hay más mujeres que yo. La verdad es que me siento a gusto. Empakadori nani. Txalopan etxen dabe maineruk, arraina aldaben guzti duak etxen dabe kajetan ondo klasifikataka etxen dabe. Da guri kartezkunik barrure, guk etxen dugu hori hor kajok etxen dugu pixa, kajau, kajin pixu kentzetzau, osea, de tara ero destara etxen dugu, eta gero bakotxe beran neurri bat, diferentekin izaten izan ez, kaja bakotxe hilaretan ipintzen doz beran neurri xan, osea, txikixau bat, txikixau bakin, da handixau bat, handixau bakin. Da ezin jabena itxosun, Tokirik ez dakarrelako, arrain klase mota guztik. Da arrain neurri guztik, klasifikateko toten da nahastata. Orduan guk itxen dugu hori danok, aparta, barrun. Da gero pixa, claro. Hau, arraxak pixa, baina diferentetik. Da gero, oilarrak be, txikixo bat eta handixo bataz. Zerloi batza, gorrixe da, kutxano gorrixe. Neskazarra. Yo me acuerdo que yo al portón no me arrimaba, porque a mí aquello me parecía de locos. Todas aquellas mujeres corriendo para aquí y para allá, los hombres, gritos, escándalo, y yo por allí. Pero conocí a mi marido, como muchas de nosotras, y él es hijo, nieto, bisnieto de marineros, tiene una tradición marinera muy importante. Pues yo llevo aquí en el puerto trabajando como unos 32 años. Empecé con 19. Empecé en Escatilla. Empecé en Escatilla en una época en la que no se trabajaba ni por asomo como se trabaja ahora. El trabajo era muchísimo más duro. ¿Qué me aporta? Pues no sé, el ambiente, el trabajo, porque al final, por mucho que oigas gritos, por mucho que oigas discusiones, es muy familiar. Todos nos conocemos, ya después de los años nos conocemos todos. La relación incluso con la tripulación del barco no es una relación de trabajador, incluso con el dueño de jefe, de... no, es una relación muy familiar. Entonces conoces a sus hijos, a sus mujeres, y luego la forma de trabajar es como con mucho movimiento. A mí me encanta ese movimiento, ese ir, venir, sacar el pescado, venga, corre, qué tal. La adrenalina a mí me la sube a tope, entonces yo la verdad es que lo disfruto, verdaderamente. Etxien okintzot, ama, amuma alderdi bizetatik, esaten ez, bai amanatik eta bai aitzenatik. Orduen ezetu dutena intzot. 14 urtegaz hasi nahi, zaregin. Eta 18 urtegaz esan nahi, neskatilie eta zaregine. Neskatilietan intzot urte gehi dau. Da, ja, motorra orain dala 11 urte da kendu duna, hortik eta gora nahi zaregine bakarrik. 13 urte dakotezela, etor nahi, saritara biharrien, da hauna, hemen nintzot bihar, han beste urtien, hemen lokalan. Hemen hitz esan duen atxinen, neguen, itsosoko artiek, ibiltze izan dizena bokartin da, txitxarrotan da, gero neguen konponduten, eta ekarte izan da bion ona. Da hemen ote izan garien, 4 baltzo, da bakotxa, beste andra. Neguen, hemen. Hemen gauzen lekuen hitz esan dun bihar. Hitz esan dizen sarie konpondu, luzetu, kanbize, esatilez neguen. Bai eudien, da primaveran, kalien, muelle guztiz egitzi izan dizen. Lameri beteta, muelletan, baporatan, ez daubilako nokitze zan, erarik atateko, da baporatara zute zan gari zen, esatilez haur izan da gure biharra. Da da. Sari josti da, ba, bihar bat, engantxatzen zaitxuna, baina total, engantxatzen zaitxu, total, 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 total. Super politxa da, pasada bat da. Hau zaren hasi zanean, egon ginean, ba, bost sei andra, da berau beti erneaten. Ez zan urteten be honen eda emon gauzik eta, da arek esate zan beti, be horrek engotzu berba, be horrek engotzu berba. Tere, niri ez nau eitzen berbarik, engotzu be horre sari horrek engotzu berba. Botate ban, bar, tren ganera. Nitzako saria konpondutia da pasinoia. Kusi hamaikutu ontenian biharra, da hauen jot, pasino handia, hauen jot hauxe da, hauxe elegante geldiku zeten. Uy, Marius Sandra. Marius Sandra era mi jefa. Y ella me decía al principio cuando entraba a trabajar en las redes, me solía decir, es que las redes te dicen, te hablan. Y a niri esto ez dit esan berbarik. Y luego con el tiempo, cuando vas aprendiendo, dices, coño, pues sí es verdad, te hablan. Si no aprendes, si no sabes, no te dice nada. Pero Mari era para mí una buena jefa. En la primera etapa yo tengo un recuerdo súper bonito. Azkenengo traien jotena 1000 kilos de plomo, 250 y algo, onbia, 6 por 4, 24, 240, 250 brazas, entzuten zu. Y la red tiene que estar como un pañuelo, o sea, cuadradita, bien puesta, por aquí más, por aquí menos. Lo que no se puede hacer es, por aquí tienes menos y aquí tienes más, bueno, pues yo echo la... No, ¿qué es lo que pasa? Si no tienes las redes en condiciones, no pescas en condiciones. Bai, Bermioko Andrie total, bai total, bai totala, saritan. Da saritako, eske saritakuek ez daukitzen ordoripez. Eguno, esan zuen, talaizeruek, emote esan zuen, abi zentzun, han motorra dator, are bajatu, zeu arraina eitzen, osea, zeu igual arraina taten, eta saritaku motorran, neu mari egoitzi begire, bai biharrien, eta zeu arraina erosten. Matriarkaue dau Bermion, gure gizonak duez itsosora, euren lana da itsosue, eta gu gauz etzien. Zer pasaten da? Umi eta guz. Arek umiekin bidu geuk ama eta hitze. Geuk etzie eruen, geuk dana, eta hortik aparte biharrien, eta hortik aparte gizona datorrenien, haren baporan papeleo guztizek eta danak nok eruten dau, geuk. Orduen, ez orain, beti on da. Neure amuma, neure bizamuma da beti esan da hola. Nik etzien hauri ezetu dut. Eta gure etzien neu nahi. eta nire atzetik, ba, etorko dan honor. Gustatzen gaztan be bai, gustatzen gaztan. Porque ez nik erramutan txalopa jun eta etorri eta fabrika jun eta kamarotan ibili herrixo guztin zierde. Ni denpora guztin arrantzako apaixuk neuken jaku, artesanalak, ba, pitia zixan bai, ba, ja, 10 urtea, 7 urtea, 6 urtea, ba, zokia zen je, gero etxen harri bat ipini, ba, behunan biharretxeko eta juteko bera, baina horien ume baten burun, ba, neukantxe pandero batzuk eta holako gauza batzuk, me encantaba, ba, asko gustatzen gaztan. Borratxaz juten nintzen itxosa. Hortik urteten gendu, hortik urten arte juten nintzen eskutata. Porque ez zegoen permitiute. Eta gero hortik urteten gendunin, ja tente altzaten nintzen eta listo. Andraskuk ezin ban jun, arrantza txalopan. Ni jun nintzen eskatzea boletu, ayudantzire, eta nahi dan beste barre izan, komandantik ero lo que seak. Hala, hoxe liburu bat ban. Porque los estatutos españoles, porque no sé qué, porque... Que si quería que podía ir de camarera en barcos de no sé cuántas toneladas para arriba. Eta yo no quiero ir de camarera, esan etzan, yo quiero ir con mi padre aquí. No, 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 no. Eta ja, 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 eta ji, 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 eta esto ez dan laga. Da orduan ba juten nintzen de estranjiz. Yo he luchado muchísimo para que mis hijos no vayan a la mar, aunque yo sabía que era una batalla perdida, porque desde chiquitines hablo con 3, 4 años. Ellos tenían claro que ellos iban a ir a la mar. Incluso una vez en la guardería me vino el andereño del crío y me dijo, ay no, ¿a qué son beleles? Le dije, ¿por qué? Me dice, sí, porque el crío se pasa todo en la guardería, todo el tiempo del recreo cuando salen fuera, haciendo así, y dicen, esta caja de beleles, esta caja, y le digo, pues verdeles, hija, verdeles, que está sacando el pescado del barco. Entonces era una cosa brutal, yo sabía que no tenía nada que hacer contra eso. Jo, porque me encanta. Yo creo que he nacido para ello. Yo creo que no podría estar en un trabajo que no estuviese relacionado con la mar. Me gusta trabajar en el campo de batalla, A mí me encanta eso, me gusta la salsa, me gusta bajar todos los días, me gusta andar con el pescado. Tenía pescadería también, ha sido una de las épocas más felices de mi vida trabajando. Yo disfrutaba muchísimo, trabajábamos mucho, mucho, pero me encantaba. Merluza de anzuelo, 95. Merluza de 800 a 1,200, 14 cajas, 183 kilos, 900, ba. Ordutegiz, goizeko bostetarik, ze be bai zuten nahi Markabil laure, torten nahi be bai Bermiora, subastara, eta gero zuten nahi be peskadizera biharrian, eta gero etxin be bai. Gustadatze apurtxu saltzie, eta etxin, etxeko andra guztizek esan diz, bihar gine beti, portuen iramatzu izan da maioristia, ama be bai, eta aitxegaz hasi naitzen peskadize, eta pilo bat gustaten daz, pilo bat. Y hoy por hoy, la verdad es que me alegro y me encanta. Porque no sé, no me preguntes por qué, pero todo aquello que me parecía tan horrible, de gritos, de discusiones, de esas mujeres con aquel carácter, te engancha, se te acaba metiendo dentro. Y hoy en día no me veo haciendo otro trabajo que no sea relacionado con la mar. El puerto, a nivel trabajo, pues, mi vida, lo que soy, es lo que me ha forjado el carácter, ¿no? Ese carácter que yo tanto miedo me daba cuando empecé con 19 años, que decía, ¿dónde vengo? Yo soy parte de eso ahora, ¿no? Y estoy muy orgullosa y muy contenta de ser parte de eso. Porque al final es tu vida, es lo que eres, no es un trabajo. 1936 on zan Galarrena eta Julizun uztailaren 6en gauien, izaurien, on zien baporan barruen on zinak gizonak lo salba eta goizen on zinak, kazeti eta danak eruen. Zatilez, 4-5 gizon erun zauien eta nire aitze lotu zan aitze barik. Nire amuma alargun, alabie alargun eta koñatie alargun. Famili guztize, zatilez, alargun. Itsosoti bizi gara, bai itxosu Perun intzozko. Cuando se aleja el barco, es la parte negativa de todo esto. Claro, no solamente que se vaya el barco, se va tu familia. Yo ahora en el barco antes estaba solo mi marido, ahora está mi marido y mi hijo mayor. Cuando empieza un chaval con 16 años a la mar y se va, media vida se va con él. Y te preocupas mucho. Un mal tiempo, un accidente, una caída. Es difícil porque nunca sabes lo que está pasando allí. Ahora con teléfonos de vez en cuando te llaman y hay algo que y a mí me ponen los pelos de punta, pero al final me pasa siempre, que llama y de repente le oyes, ay, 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 ay. Y dices, ¿qué pasa? Joder, que tenemos hoy un tiempo y tal. Claro, ellos no se dan cuenta porque ellos están allí y te lo dicen sin más, ¿no? Pero claro, tú estás al otro lado del teléfono y dices, pero estáis bien, pero ¿cómo? Que si no, tranquila, esto está controlado. Pues eso, después de tantos años, a mí cada vez que lo hace, se me para algo. Hay algo dentro que se me rompe, aunque ellos no se den cuenta y tampoco se lo dices, claro. Porque siempre quieres que ellos estén tranquilos ahí donde están. Porque no necesitan saber de tu miedo, ni de tus preocupaciones, ni realmente de nada de lo que pasa aquí. A no ser que sea estrictamente necesario, no lo cuentas. Como madre y como mujer de marineros, yo he sufrido muchísimo toda mi vida y es una cosa a la que no me voy a acostumbrar nunca, nunca me voy a acostumbrar. Siempre tienes miedos, no hay barco grande. Y yo he luchado todo lo que he podido con todas mis fuerzas para que mis hijos no acaben en la mar, porque para mí es insoportable. De hecho, mi hermano está con mi marido y con mi hijo en la mar, mi hermano pequeño. Y tenerles tanto tiempo fuera, no sabes lo que va a pasar, siempre tienes el corazón encogido. Si ha quedado contigo en llamarte a las 10 de la noche y por el motivo que sea no te ha podido llamar, ya estás pensando, ha pasado algo, algo les pasa, ¿por qué no me llama? Y luego pues con el mayor lo mismo, aunque está aquí más cerca da igual. Cuando no tiene un accidente, se ha metido un anzuelo, siempre es preocupación. Aunque ellos se van a la mar, están todo el verano fuera, nosotras estamos aquí como si estuvieses prisionera. Andra Bermioko portuen da herri zen, diez, faru baino handizau. Porque faruk itzen zu erdi argize. Da, Bermioko andrak itzen daui oso oso osorik, lotu barik egun guztizen. Ez dau faru handiz hori Bermioko andri baino. Emakume beti izan da pilare bate. Itsas gizonak dizenak horren emaztik eta gehiena ba, beti sari josten eta neskatila. Eta horren emakumeekin jaben biharra ba horixe, sari josten. Baina sari josten bakarrik ez etxean, umiakin, umiak hazten, eta hori dana, ba... Enbarazua, ba, urterako eukin eban lehenengo semia, eta hogeita zazpi ez lau. Una espabilada de cojones. Ba, igual hone ezkondu ben itxakengo. Soltera segiko nuke eta pixingo nitzake. Ez dakat ixe kentzeko, eh? Ez dakat ixe kentzeko. Ba, bago neban, neure alabek ontxe jabena. Mutxila bat hartu, en alaga, umik, atxaz, da noa junde, Puerto Ricoa. Etorri ere, handa biharrin da. <laughs> Etorri etxe, ni hantxe geldituko nintzen. Sin más. Sin más. Hoxe penia idakat. Zu soltate zatxu hemen molla gainin, eta hau Elena Ondarroa izatetzen el pequeño Chicago, ba zu imagina, gizon guztiek de la H para arriba, halako eta bestelako, ba zeupen bizen duen korpus, gainetik. Porque isiltzen bazina zapaldu zatxuen konpradore hutsakin, adibidez. Enbizen duen, ba hori, ba nik, hori te geisha, eta, karru ostuztazu, ba jun, de, jun de, hori karru egin deurire eta kendu te kriston diskusinik, ba kriston diskusinik, Gaur egunin andre geroa gitxia da. Gizonezko ikusten da, asko. Lehen, andrak asko gote ginen, asko ginen, hemen. Baina ez dut, lehen txalopak, asko bazen eta bauan biharra, baina gitxira zelez, andrak gehiago beste bide batzuk hartu dabe. Daraz gizonak asko, etorkinak eta daraz asko. Arrantzale batei, gipuzkoarrai, zan entzan, zuek zeuen denporan, falta zuen eskuk biharreako, itsosako, auxilio socorro eskatu zen duen, ba, Senegalea eta hara eta ona, ez zinen akorda andrakin. Andrakin akordate zaz, ba, sari konpontzeko eta holako eta andrik dakarre almena edozein gizonek etxeko morure, biharra, andra askorik. Ba, inbisibliak. Inbisibliak. Estimazioari pen momez, inbisibliak. Andrak, Bermion, daku, okintzu da daku, da betxano okingula, intzarra asko. Gure gizonak, portuen baten batekin baduzkun boza altxa edo aldarri, ondoino gu aldarri gizau. Beste leku baten ez da, bai, gu Bermionez, hemen portunez. Zer pasa da hemen? Gu beti izan du, txien dakula enemigu. Gure etxeko jenti be ez tozku emon balora gure biharrari. Ez da emon balora, ez. Are pentsatzen zan dabien, bueno, Andre dako portun biharrien da dako lagunduten Ez. Hemen ez dago inori lagunduten. Hemen ongari dana biharrien, da punto. Gure gizonak, portoko Bermioko gizonak, inbaduzku lekutan, aretan urtitan, beste bide batetik lagundu, ba, gauzeko konsegiteko da gauzek itzeko, hemen ongo zandan beste modo bat geure gauzek, bizarre hotxeko geu jubilatzeko, por ejemplo, hobeto. Esate baten ontxera, 4 urte arte, 5 urte arte, esatezkun Bilbon, que no hay rederas en Ondarroa, que no existen rederas en Ondarroa, cuando ha habido toda la vida. Tienes 19 años, entonces igual mi sensación era más de ¿a dónde va esta cría? Claro, van pasando los años y te vas dando cuenta de que sigue igual. Entonces, yo he sufrido el machismo, sí. Tenemos que pensar que estamos hablando de una generación de hombres que eran básicamente machistas. Entonces tú trabajabas mucho, sí, pero eras la que trabajabas y allí ni pinchabas, ni cortabas, ni fueras, vamos, se te ocurriría pedir explicaciones de nada, ¿no? ¿Sabes? Era como que tú estás aquí para trabajar y punto pelota. Y todo lo demás lo llevan los hombres porque, hombre, lo tienen que llevar los hombres. Había compradoras, había incluso mayoristas que eran mujeres. Les habrá costado lo suyo llegar a donde llegaron, por supuesto. En ese momento tampoco lo vives de esa manera. Sí que es verdad que te sientes como que muchas veces no encajas, como que entre el clasismo que ha habido en Bermeo muy importante, de cuando más grande es el barco, más soy. Es como un poco quién la tiene más grande. Pero entre mujeres también. Vamos a dejarlo claro. Que el machismo se ha visto entre hombres, mujeres, clasismo se ha vivido muchísimo en este puerto. Vamos evolucionando, nos está costando, poco a poco evolucionamos. Pero yo igual últimamente, de unos años aquí, estoy notando una pequeña regresión. Yo no entiendo que venga gente con 30, 30 y tantos años a trabajar y te mire con cara como de ¿qué hace esta tía aquí? Perdona, yo llevo aquí trabajando 32 años. Me vas a venir tú a mí diciendo qué hago yo aquí, quién soy. ¿Por qué se ve tan raro que las mujeres trabajemos en un puerto descargando pescado? Porque como redera, todo el mundo dice, sí, redera, sí, claro. Se ven mucho las fotos, se ve mucho la agujita, claro, es que están cosiendo. Entonces coser, una mujer coser, pues cómo no va a coser. Pero al nivel de descargas de bonito, de palear hielo, te miran con cara de ¿qué haces aquí? Que hoy en día te sorprendas de verle a una mujer trabajando donde sea. Eso es lo que a mí me sorprende. Lehen arraineko loskutan, kajoleskuek ikusi duzuie, imini behien, ize, da, imini gainin beste edurre bota, beste kaja bat, eta arek, trailerra, ba, horrible, ez hartzien. Gero ez, gero ja fenguiz, ni fenguiz ez izan duten gero bihar, gero. Me dedico a carga y descarga de barcos, lo que pasa que trabajo como peón. Engancho y desengancho las cargas. Un día estoy dentro del barco en bodega, otro día estoy en el almacén poniendo cuñas, hoy por ejemplo estoy quitando flejes y desenganchándolas. Lo bueno que tiene este trabajo que es muy, muy ameno porque cada día es totalmente diferente. Entonces, si no estás con bobina, estás con tubos, estás con containers o limpiezas de carbón. A mí me encanta mi trabajo, me apasiona. Se han hecho cursos de maquinaria y ya te digo, no sé a cuántos compañeros, una barbaridad de compañeros se les ha hecho palas, se les ha hecho, bueno, se les ha hecho varios tipos de máquina y a mí no me dan ni opción, ni opción tan siquiera. Me lo he tenido que sacar igual por mi cuenta, que no me parece justo, pero aún así tampoco cuentan conmigo para el tema de máquinas. Creo que estamos bastante abandonados frente a flotas más grandes, que producen mucho más dinero que nosotros. Entonces nosotros estamos empezando a ser un estorbo. Creo que se debería de luchar un poquito más de lo que se lucha. Es una esencia, es la esencia de los pueblos. Igual suena un poquito así, pero yo siempre digo que están jugando a hundir la flota. Cada vez hay menos barcos, con lo cual cada vez va a haber menos nescatillas. Por desgracia estamos en peligro de extinción. Somos las últimas rederas. Sí, no hay nada más, no hay nadie más, porque es que no hay barcos. Bez, akaba. Da gero atzetitako datozen imiek ez dabiz jakingo hau zer dan. Y yo quiero seguir siendo una neskatilla, quiero seguir haciendo mi trabajo. Pero bueno, porque es lo que soy. Y no quiero ser otra cosa. Venga, neskak! Bat! 1! Bat! 1! Hoi da! Guazen, guazen, guazen! Bat! Bi! Bat! Ahí va, equipo, guazen! 1! Ai! 1! 2! 1! Ai! Bat! Akaba! 1! 2! Zenbat gizon batu leike ontzi bakarraren bueltan, bainbeste andra batzen da lehorreko beharretan. Santurtzitik Bilboraino, errekaren bazterretan, Ondarrutik Bermiora, arrain freskoen salmentan, itsas-sareak konpontzen, zein herriko sareetan, arraina gatzetan sartzen, edo izotza kargetan. Nahiz gure izena borrau, egin dan olatuetan. Itsasoa bizi dugu guk be gure barruetan. Itsasoa bizi dugu guk be gure barruetan.